Kaixo lagunak, hemen dira gabonak, idatzi diozue olentzerori, erosi dituzue gertuko enentzako opariak? Oparien obligazionek oso samarrago hobeto antolatzeko berrikuntzak gertatu izan dira azken urteetan. Invento horietako bat izan da lagun ezkutuarena. Badakizuen nola den. Kontua antolatzeko badaude tresnak interneten, gehitzen dituzu lauzpabost izen eta helbide elektroniko, eta bakoitza jasoko du ezkutuan beste lagunaren izena harentzako oparia egiteko. Nik uste dut sistema hori hobetu daitekeela, baldin eta bakoitzak norberaren izena jasoko balu. Hau da, zein da zure lagun ezkutua? Bazu zeu. Informatikoki garatzea oso simplea litzateke, ez random funtziorik, ez kristorik. Nork egingo dizu opari hobea zeure buruak baino. Zuk badakizu zer behar duzun, horixe jasotzeko modu egokiena. Zeu oparigilea eta zeu opari jasotzailea. Beste berrikuntza bat azken urteetan garatu dena da opari txartelena. Detaile batekin asmatzen ote duzun arriskatu baino, isa balioa duen txartel bat eta opari jasotzaileak erabili dezala nahi duenean. Google Play erosketa txartelak edo Netflixekoak dira adibide bat. Baina kontzeptu honek ere hobekuntza bat merezi du. Zer moduz halako txartel bat ez balitz lotuko marka jakin batekin baizik eta jasotzailearen premia benetakoekin. Tori, hartu bono hau eta inbertitu 50 euro zeure bizitzan. Edo gehiago bada, 20 euro zeure bizitzan. Izatez bono hauek asmatuta daude, hemen adibide pare bat. Nik horrelakoak baditut batzuk, baina gehi larregi ere, ez pentsatu. Eta orduan, bi hobekuntza hauek batuta zer lortzen dugu? Ni neu baniz, nire lagun euskutua, eta neure buruari 50 euroko bono bat ematen badiot? Opari perfektua, edo nor pozik lagatzekoa eta gainera ustekabean kontsumismoa borrokatzen dugu. Nok esan behar zuen, ez da? Hori gaurko aholkua, berrikuntza eta garapenaren izenean aprobetxatu ondo eta ondo igaro gago.